Bizi balitz, 75 urte baino ez zituzkeen Gabriel Arestik. Zehazki, urriaren 14an beteko lituzke. Gazte hil zen, 42 urte egin aurretik. Ez arrastorik utzi gabe ordea. Horren lekuko, poetaren jaiotzaren 75. Urte urrenean hainbat lekutan egin dizkioten omenaldi eta gorazarre ekitaldiak. Bilbon egin zen horietako bat, Arestiren sorleku izan zen Bilbon. Estuki lotuta baitaude Aresti eta Bilbo. Hain zuzen ere, Arestiren Bilbo erakutsi digu Edorta Jimenez idazleak. Kalea hau da, hain zuzen ere Bilbon, Esperantza kalea. Eta kale hau aitzaki hartuta idatzi zuen Bilbon, Azkaotik, Sendejara, Esperantza, oso mehar, ilun eta laburra da. Olerkia ez da Esperantza kaleari buruzkoa nire ustez, Esperantzari berari buruzkoa baino. Baina hau da, Arestiren ziurrenik leku kutunetako bat, Aresti paseialaria izan zen Baudelaire bezala, poeta asko dira paseialariak, eta pasioan kaleen izenak adituz eta soinuak eta jendearen hizketak eta abar, ba poetak bere poemak sortu alditu. Arestik nire ustez holaze jardun izaten zuen, bere obra guztian Bilboko kaleak ageri dira, baina nire ustez egin handi batean behintzat zentsuraren hori gaindituak izan. Euskaltzaindiaren egoitzaren aurrean gaude. Hor goian azue liburutegia dago. Liburutegirik eginena, nik ezagutzen ditudan liburutegien artean. Gabriel Aresti klasikoen zale eta ezagutzaile Euskaltzaindiaren liburutegian egin zen, baina ez honetan. Beste zarrean baino ura astuta dago. Oantxe ikusiko dugu ura ere. Mikel Martinez dugu bere lantokiaren aurrean, Bilbao kafetegiaren aurrean, gogoratzeko Mikel Arrisko Aresti hau. Ba, bai, bueno, gur maskada, maskada antzerki taldean nengoenean eta horrela, pues, ja, egin genuen uste 85an izan zela, ez? Bueno, Aresti buruzko eta Arestien testuak erabiliz montaje bat horrela ditzen zen, Arrisko Arestian. Gu hor maskaran geunden guztiok, ba oso, bueno, ez dakit nola esan, pues oso, fin, Aresti gustatu eta Arestirekin, Arestiren irudiarekin edo identifikatu egiten ginen pila bat. Hainbeste gauzen batik, ez? Pues, bueno, ez dakit, Bilbotarra Euskaldun berria eta burrukalaria Euskaren lehen beste gauzetan, ez? Eta gehienetan korrienten kontra esaten dena. Gu ere horrela ibiltzen ginen. Burrukak, bere egiak, bere egiak esateko valentziak eta horiek ere, pues haindik ere referente da. Da, ez? Izan darko zen du guztientzat. Eskerrik asko. Zago zeratzen. Gaur 75 urte Aresti jaio zela hemen Bidebarri eta liburutegian, kulturgunean Arestiren alderdi ez aina aipatu bat
ospatuko dugu, gozatuko dugu. Aresti bertsolaria, aresti koplaria, tradizioti kedaten zuena hemen Bilboko zazpikaleetan. Bere zirto eta zirikaden helburuetako bat, edo jokurtuetako bat Bilboko eta Bizkaiko aberatzak izan ziren, eta horrelase kantatu zizkien bertso irrigarriak aberatzei, ez da? Gaur aukera dugu hemen Erika Lagoma eta Usu Alberriren ahotsetan aresti harri eta herri, herri eta harri den egilearen bertsoak entzuteko, ez da? Eta arestiren benetako idazlana idazlanari buruzko ikuspegia zabaltzeko arestik alderdi asko landu baizituen partean kontzularitza esan dudan moduan zirikala. Pasaten azenian zure leiopetik, begarrak egiten doz begi bizetatik. Kantu hau dinot hemen Euskaltzaindiaren lehengo liburutegiaren aurrean, hementxe ikasi zuen arestik gure klasikoen berri, hementxe sakondu zuen, hemen zirikatu zuen mundu guztia, eta behin olak ere ekarri zituen Euskaltzaindiaren liburutegiko begaina konpontzeko, ala importazio enpresaren batean lan egiten zuela, eta honek ere merezi du oroitarria leku honek, Herribera kale honetako eraikin ustu horrek. Gogoratu gaitezen zein urte latzak izan ziren euskaldunontzat diktadura aldiko urteak, eta aldi horretan arestik hartu zuen bidea benetan bide heroikoa izan zen, heroi hitzaren tradizio zarrenean. Bizkaiko aberatsak dira, diruzale txerri erosle eta txorizo saltzaile. Dendaz bete dituze Bilbon zazpikale, inoiz ez dute eman pausorik debalde. Burrukatzen baitute diru